Kaixo, ni Amaia naiz. Eta ni Jenny naiz. Gaur azekasketa ipuian kontatuko dizuegu. Espero dugu zuen gustukoa izatea. Mutiko baten istorioa kontatuko dizuet. Zein pila bat azerretu ondoren, zerbait harrigarria gertatu zitzaion ikusi. Arratsalde ikaragarri baten ondoren, Jon Zumore txarrez iritsi zen etxera. Zer modu seme, nola joan da partidua, zen itzazu zapatuak, esan zuen bere aitak zukaldetik. Hor doaz, esan zuen Jonek. Gau hartan, txaltzitak purearekin zegoen afaltzeko, bere aitak zerbitutako platera ikustean. Jonek esan zuen. Atea pariz nazkagarria, brometan zaude ezta, ez nuke ametxetan ere jango. Zure logelara igo, erantzun zuen aitak. Lasaitzen zarenean jaitsiko zara. Ez dut uste, erantzun zuen Jonek. Eta goia bere logelan igotzen zen gauza. Igotzen eta igotzen. Eta azkenean bapatean atera zen. Kaixo, agurtu zion gauzak. Zer egin nahi duzu? Nahi duzu guztia, erantzun zuen Jonek. Gauza ez zuen bi aldiz pentsatuko eta gehitu zuen. Ondo da, handik hasiko gara. Ezalkia eta burko airetik. Kras! Gaumaia! Pum! Lanpara! Ordoren, gauza jostailuen kasara gerturatu zen. Eta inongo fidintasurik gabe uzten hasi zen. Bitartean Jonek esan zion. Ez, hori ez zuzen miratu, geldi hor, mesedez, baina gauzak ez zuten ez ziola zirudi. Jon ez zegoen prest, gauza izugarriak bere logelan suntsitzen jarraitzezan. Eta esan zuen, zakar bat zara, animali bat, nire kamioi gogokoena apurtu duzu. Joan zaitez, ez zaitu gehiago ikusi nahi. Zer egin dizun zakar horrek, ez zaitez kezkatu, orain konponduko zaitu. Jon bere logela zukurtzen hasi zen. Nire lanparatxoa, itzoiz, ongi jarriko zaitut. Eta nire burko gisajoa guztiz okertuta. Orduan Jonek gauzak ikustean zuen berriro. Hor zaude, etor zaitez harrapasa izadan. Hala, kasara eta geldi.
Gauza urduri mugitzen zen barruan, ez zitzaion itxita egotea gustatzen, baina ziur zegoen ez zela denbora asko pasako berriro ere atera arte. Bitartean Jon logelatik atera zen. Aitatxo, asko zer lasaiago nago, zurekin afaltzera jaitsi daiteke? Ziur prestatu duen, txantxizak purea ezin hobeak egongo direla. Noski seme, gainera postelako izozkia dago.